herri baten erosotasunean gaudela iruditu daiteke, ezta? Baina benetan, Iruñeko erdigunetik 5 minutotara gaude, aste honetan Xarma aterpea ezagutuko dugu. Kaixo, Pedro Manuel diuzte naiz, ongi etorri Xarma jostela aterpea. Oberena da jendea ezagutzea. Eta gainera hori, osea, jendea ezagutzen duzu eta lana da oso polita, ez? Osea, azkenean laguntzen duzu jende horri. Eta hori importanteena da. Eta hori, pues hostela eskaintzen dit. Ni pozik nago, osea, jendeak etortzen denean eta esaten dit, nola helduko naiz ez daki zer. Joder, pues ni pozik daki dalako. Eta jendea, joder, pues joaten dira, itzultzen dira, eta esaten dizu, joder, oso ongi, azaldu didazun primeran ez daki zer. Eta hori zuri, pues, posa ematen dizu eta esaten duzu, venga. Jendea etortzen denean, pues, gu nahi duguna da haiek sentitzea etxean bezala. Xarma hostelean gaude hiru pertsona, guk ikasten ari ginen euskara, AEK-an, eta bukatu genuenean gure ikasketak, pues, joan ginen Lisboara. Egon ginen hostel batean eta hor gau batean, zigarrito bat erretzen, pues hasi ginen hitz egiten, pues, hau ez dago Iruñan. Eta erabaki genuen, joa, pues bai, bai, montatuko dugu bat, baina gero itzuli ginen, eta ez genuen montatu ezer, gero etorri zen krisia, eta, pues hori, nor langabezia bukatu genuen eta hasi ginen pentsatzen, jo, pues agian hosteleko ideia ez da gauza txarra. Hasiera batean gu pentsatu genuen egiteko pues motxileroentzat edo kanpotik etortzen diren jendearentzat. Baina gero ikusi genuen, pues, erromesa pila zundela, eta pues, erabaki genuen ere, pues, irekitzea erromesentzat. Persian azabaltzean, argitzen du eskatzean, aurrera begiratuta, zerruzten dugu atzean. Hasi ginen, pues, hori, mobiliaria zin mobiliaria, eta azkenean, pues, hiru aste ondoren, hor bilatzen eta ezetz esaten, pues, tipo batek, inmobiliariako batek, esan zigun leku oso aproposa zeukala guretzat, eta erakutsi zigun hau. Etxe bat da, ez da pisua, eta gainera terraza, hor erdian, hiriko erdian dago, bueno, 5 minututan, beraz, pues, esan genuen, bai, bai, bai. Orain bai. Eta ja, pues hasi ginen, pues araguak begiratzen, a ber se nola izan behar diren komunak, zenbat espazio dugu, zenbat pertsona sartu al dugun eta halako gauzak. Eta ja, araguak begiratuta, pues arkitektori esan, proiektu bat egin, udaletxera joan, ez, itxuli, hori aldatu behar dugu, hori hau zabalagoa, hori estuagoa, ez dakizet, baina, bueno, gerazkenean, zuk betetzen dut baduzu dena, baietz, ematen dizute baimena, eta ja, pues, hartzen duzu igeltzeroak, venga, paretak bota, hau eraiki. Zailtasun handiena izan zen finantziazioa. 2011an hasi ginen eta puf, osea, momentu hori zen nahiko txarra. Hau, osea, pues, dirua eskatzeko banku batera zen imposible. Guazen. Dirua lortzeko joan ginen banketxera, noski. Baina
behar duzu, betikoa sartu zure etxea edo zure gurasoen etxea, dirua lortzeko, eta guk ez genuen nahi hori. Eta azkenean, pues, kreditu pertsonal eskatzen duzu, eta hori ja, pues, bakoitza bere dirua, jarri denuen berdina, baina bakoitza berea, eta ja lortu genuen baina. Ilusioa duzu, eta zuk pentsatzen duzu, joe, pues, jendeak egiten du. Beraz, pues, nik zergatik ez, bai? Osa, pues, azten zara, baina egia da, pues, gero, egunez, haude hemen, eta lekua bilatzen, ez dakizet papera egiten, ez dakizet, baina gero, jaten zara etxera, eta hobean esaten duzu, madre mia, non sartzen ari nahi. Hau, nola aterako den, baina, bueno, azkenean, jarrera. Hor jarri, pim-pam, eta aurrera. Eta azkenean, pues, lortzen duzu. Baina, bueno, zailtasuna pila izan ditugu. Izar guztiak zuretzat daude. Lehen urtea izan zen nahiko, ez nuke txarra esango, baina nahiko justo. Osa, inork ezagutzen zaitu. Eta, karo, pues, azten zara, pues, pixka bat, bueno, zer egingo du, baina hori, ere ona da, zeren pizten duzu buruai bai haber zer egin aldut, pues sartuko naiz booking eta hostel world, hostel bookers eta publizitatea jarriko dut ez daki non, pues erromesarekin pues hitz egingo dut beste, osea, guk joan ginen beste aterpetxera eta ea nola moldatzen duzu, osea, importantea da ikustea zer egiten duen kompetentzia, eta ea zer funtzionatzen duen, eta zer ez. Bai, osea, zuk esan alduzu, bai, pues ni jarriko dut piztina de bolas. Baina ez badut ezertarako balio, pues, altzen ari zara dirua. Baina, bueno, pues, batez ere gu, hasiera begiratzen genuen, pues, hostelak, famatuenak, Irlandan, Dublin, eta hori, eta pues hori, sartu interneten, begiratu nola egiten duten gauzak, eta pues hori, ona ekarri. Osea, jakin behar duzu zer egiten ari diren bestela. Zu, hombre, agian zuk badaukazu kriston ideia eta oso argi duzu zer egin nahi duzun. Eta, claro, ez duzu inorri ikusi behar, baina, bueno, ezkenean, behar duzu pizka bat, hori, pues, gida, bezala. Ni ikasi nuen elektronika, eta hasi nintzen lan egiten, elektroniko bezala, baina azkenean, pues, krisiarekin, eta hori, pues nire entrepresa pues, itxi zuen, eta azkenean, pues, geratu nintzen paroan, eta besteak dira bat gizarte lanan, ikasi zuen, eta bestea ere elektrizitatea. Eta, pues, justo momentu horretan, pues, hiruak langabezian geunden. Hemen behintzat, oza, zerbait gertatzen bada ordenagailuarekin edo argiarekin, guk konpontzen dugu. Eta gizarte lana behar da jendearekin pues moldatzea, beraz. Jo, internet da oso garrantzitsua. Batez ere, hori, portalak, pues hori, booking, hostel world, hostel bookers, alako gauzak, azkenean ematen dizute bezero pila. Osea, azkenean mundua da zure eremua, ezta? Azkenean, pues hori, etortzen dira Rusiakoa, osea, Rusiatik edo Amerikatik edo zein lekua haiei esker. Thank you.